Kaixo, kaixo, zer modu zaudete? Ongi etorri internet erabiltzeko beste tutorial honetara. Mikel eta Jon gara, eta kasu honetan, nabigatzailean pasaitzen biltegiratzea azalduko dizuegu. Segurazki, askotan interneten nabigatzen zeudetela, sesio berri bat ireki duzue, Facebook, Twitterren, eta nabigatzaileak horrelako mezutxo bat atera dizue. Gorde nahi duzu pasaitza webgune honetarako? Gorde emanez gero ez duzu pasaitza hori berriz gogoratu beharko. Nabigatzaileak egingo du zure partez, eta ez duzu berriz pasaitza idazten denbora galduko. Baina, nola egiten du hori gure nabigatzaileak? Gure kasuan, Google Chrome erabiltzen dugu. Ikonotxo hori ezagutzen duzu, ezta? Aurrekoan, gorderi emanez gero, pakete baten moduan, gure pasaitza Googleen etxen baten moduko nonbaitera eramango du. Eta han gordeko du. Noizbait behar baduzu pasaitza, berak hortik jasoko du. Orain pasaitza gordeta duzula, jakin barko duzu nola joan, pasait guztiak ikusteko, ezta? Ea ba, lehenik eta behin, sartu zaitez Google Chromeen. Bigarrenik, sartu hemen agertzen den testu lerro hori nabigatzailearen goiko barran, hitzez hitz eta intro sakatu. Eta hemen daude nabigatzaileari gogoratzeko eskatu dizkiezun pasaitzak, erabiltzaile izenekin. Gainera, jakin eskuineko aldean ateratzen den begi ikonotxo horretan klikatuta, pasaitz hori esplizituki ikusteko aukera izango duzula. Beraz kontuz, horrek esan nahi du norbaitek zure ordenadorea sartzen bada, ikus ditzakela pasaitz zerrenda hori. Hori dela eta, hemen dugu pasaitz seguran errezeta. Hartu itzazu boligrafoa, orri bat, karpeta bat eta pasita zaila. Idatze horrian pasaitza, sartu karpetan, eta etxean gorde leku seguru batean. Pasaitza idazteko, mesedez, ez idatzi AAA, badirulau, zure izena edo pasaitza bezalako hitzak. Horien ordez, saiatu letra handia eta xea, zenbakiak eta letrak desberdinak erabiltzen. Eta hau esan da guztia, hurrengo batera arte.